Bizkaiko Foru Aldundiak laguntza emateko gizarte eragileen programa bat jarri du abian, genero indarkeria jasaten duten emakumeei laguntza eskaintzeko. Tartekari sarea 2012ko martxoan hasi zen programa pilotua da eta 2013ko amaierar arte iraungo du. Gizarte ekintza saila lanean ibili da azken hilabeteetan, elkarten mugimendutik datozen eta euren komunitatean liderrak diren emakume talde bat sortzen. Horrela, prestakuntza, informazioa eta sentsibilizazioa lantzeko espazio bat eskaini die. Izan ere, haiek izango dira euren ingurunean indarkeria matxista jasaten duten emakumeen eta erakundeen arteko zubilana egingo dutenak, baliabideak eskaintzeko. Horrez gain, genero indarkeria jasaten duten emakumeei lagunduko diete eta modu horretan isolamendu egoeratik irteteko aukera izan dezakete. Orain arte, 20 emakumeko talde bat osatu da. Oso desberdinak dira haien esperientzia, adina, jatorria, egoera, interesak eta abar.